Egun on danoi, gaur praktika jarriko dugu aurreko bideoan ikusitakoa. Bakidura geologikoak aztertuko ditugu. Hau, Zumaiako kostaldean dagoen flits baten argazkia da, eta bertan, printzipioz horizontalki egon behar ziren geruzak, sedimentuak ikusten daia vertikal daudela. Beraz, bi prozesu gertatu dira, lehenengo. Sedimentuak horizontalki metatu dira, eta gero, alboko presio baten gaitik, tolestu egin dira, eta hemen ikusten dira tolesaren alde bateko geruzak, okertuta. Beste kasu bat, Tarpeako tolesdura, Nafarroan. Hemen ikusten da, sedimentuak ere ez daudela horizontalki, baizik eta A itxura daukate, gorantz daude tolestuta, tolesdura hori antiklinala ditzen da, eta material zaharrenak egongo dira tolesaren barrukaldean, eta zenbat eta kanporago, ba berriagoak egongo dira. Hau da, Arizonako faila bat, ikusten dira geruzak desberdina daudela, printzipioz, nik horizontalki dauz, hauek izango ziren zaharrenak, hauek pizkat berriagoak eta hauek berrienak, baina sedimentuak metatu eta gero, apurtu egin dira, faila bat sortu da, eta kasu honetan, konpresioa gertatu da eta bloke hau goruntz eta eskumarantz joan da eta bloke hau ezkerrerantz mugitu egin da. Beste kasu bat, gure kostaldean, Bizkaiko kostaldean dagoen barrikan, ikusi egiten da. Faila, hau zelitzateke, geruza, kaso honetan, ia vertikal daude, beraz lehenengo sedimentatu berko ziren horizontalki, gero tolestu, ia vertikal jarri arte, eta azkenean apurtu egin dira materialak. Mengo geruzaren jarraipen hemen dago, beraz desplazatu da zatitxo bat, beraz blokea mugitu da pizkat azuntza, eta beko blokea mugitu da ezkerrerantz. Hemen gainera geruzak pizkatu kertuta daude, horrek adierazi egiten du tentsioak metatzen ari direla failaren alde honetan. Eta tentsio hauen askapena izango da lurrika da, adibidez. Bueno, kasu praktikoa, lehenengo ariketa. Errepide baten esponda baldin bada hau, eta A baldin bada geruza berriena, ordenatu beharko dituzue A, B, C eta D geruzak, zaharrenetik modernoren enera. Bat, gero. Ez daude horizontalki, beraz, ze deformazio motak agertu dira hemen. Hirugarrena, noiz gertatu dira deformazio horiek. Eta azkenean, laburtu beharko duzue zer pasatu den hemen. Haien historia pizkat kontatuz. Bigarren kasu praktikoa. Ibai baten ebakidura hau. Aran pata, V formako arana, hemen suposatzen dugu ibaia doala. Eta orduan baditu alde batetik arbelak, arri metamorfikoak behan, okertuta, eta goikoak dira karearriak. Eta badituzte fosil batzuk, amonitiak. Bai hemen, bai bailarraren beste aldean. Orduan, ordenatu behar dituzu materialik, arbelak eta karearriak, antzinakoinetik modernoenera. Bigarrena, ze deformazio mota gertatu da hor? Hirugarrena, noiz gertatu zen deformazio hori? Zeren ostean eta zer baino arinago. Eta lau, gertaera guztien historia kontatu ordenaz. Urrengo ariketa praktikoa. Beste errepide baten esponda. A, baldin bada, geruzarik berriena, guzti hauetatik, klaro, ze hemen gorago badago beste geruza bat. Ordenatu beharko dituzu materialak antzinekoetatik modernoetara kontutan hartu, hau dela A, B, C, D, berriro C,
berriro B eta berriro A kontu zibili. Eta hemen dagoen geruza da E geruza. Ze deformazio eta A geruza berriena da beko guzti hauetatik, eh? Kontuz. Ze deformazio motak agertzen dira hemen, motak pluralean. Gero, noiz gertatu dira deformazio hauek? Zeren ostean zer gertatu da? Zer gertatu den ordenaz? Historio kantotu beharko duzue, pausuz pausu. Urrengoa, ibai baten ebakidura. Kasu honetan, bailararen forma, aska forma du, hau nahiko laua da, hemen doa ibaia, baina hauek dira ibaiak utzitako sedimentuak. A geruza baldin bada berriena, ordenatu behar dituzue materialak. A, B, baina hemen beriztu behar da, bat materialak. B materialak eta hiru materialak B geruzaren barnean eta C materialak. Ordenatu behar dituzue sarrenetik berrenetara. Ze deformazioak gertatu dira? Noiz gertatu dira deformazio horiek, zer baino arinago zer baino zerrago? Eta azkenean laburtu behar duzue historioa. Azken horrekoa, ondino badoz beste batzuk. Ibai baten ebakidura, kasu berezia da, ze ibai hemen didoa, eta hemen daude materialak, lau, bo, zei, altura desberdinetan utxitako uolde lautadak dira. Ibai honek lehenengo sedimentatuko zituen material pilua eta gero berriro indartu eta bere materialetan sakontzen joan da, igatzen, eta horregatik terrazak itxi ditu alde horretan. Bai, suposatuz material urdin hauek direla berrienak, ordenatu behar dituzue hemen dauden geruza hauetako materialak. Zein da zarrena, zein da berriena, ze deformazio mota gertatu dan, no ez gertatu den deformazio hori, eta azkenean laburtu historia guztia. Beste ibai bat. Ibai hau ere gaztea da eta ordua, bekaldea. Igatzen doa, momentuz ez du sedimentatu ezer. Orduan, ordenatu behar dituzu materialak, zehar zaharrenetik modernoenera. Ze deformazio motak agertu dira hemen? Eta noiz gertatu dira deformazio horiek? Ze sedimentuak metatuta gero? Eta kontatu behar duzu, azkenean, historia guztia. Konturatzen zarete, ebakidura gero eta konplexuagoa direla, errazenetik hasi gara, baina bueno. Hemen gauza bera, egin beharko duzue, kasu honetan, ibaia doa hemendik, V formako bailara dago, igatzen doa, eta material guzti hauek, 6, 7, ordenatu beharko dituzue, zehaztu ze deformazio mota dauden, eta historia. Epa. Eta hemen daukazue azken ibaia, ondino igatzen doala, suposatu beharko duzue, eta mengo materialak ordenatu beharko dituzue. Bebai, sarrenetik berrenetara, deformazio motak zehaztu, eta historia guztia kontatu. Honetan, errepide honen espondan, badago kasu berri bat. Hemen ikusten den masa, hau, batolito bata, magma bat tartekatu zen material batzuen artean, eta dike bat sortu du. Baina konturatzen masa, arete, de materialen mugan amaitzen da dikea. Ez du zeharkatzen ze geruza. Horrek informazio esanguratsu ematen digu. Orduan, argi dago, ze geruza metatu dela
batolitoa eta dikea sortu eta gero, hau da, goikaldea igatuko zen eta gero metatuko ziren material hauek. Beste datu bat, ordenatu beharko dira materialak zaharrenetik berrienetara, baina kontu zibili, hau magma bat izan bazen, eta tartekatu bazen beste geruza batzuen artean, geruzak egon behar ziren arinago magma baino. Kontu zibili ere, guztiz horizontalak ez direla geruzen arteko mugak, eta horrek adierazten du, adibidez E eta deren artean, higadura gertatu dela. Eta hemen fallaren alde baten eta bestean, de geruzak ez dulo dira bera. Beraz, badirudi, hemengo materialak gorago gelditu zienak higatu egin direla. Beraz, hemen higadura gertatu da, eta hemen argi dago oso irregularra den forma honek adierazten digu ere higadura gertatu dela. Zer deformazio mota ikusten duzu hemen gertatu dela? Eta noiz gertatu da deformazio hau? Kontutan hartuta A geruza ez dagoela deformazioaren ondorioz aldatuta. Bueno, saiatuko gara azken kasu hau aztertzen pizkanaka. Horizontaltasuna argi dago geruza batzuen artean ez dila muga oso horizontala, beraz hemen gertatu dira higadurak geruzen artean. Argi dago materialik zarrena dala beran dagoena eta gero eta gorago materialak gero eta gazteagoak direla. Argi dago F batolitoa eta dikea E eta D geruzak zeharkatu egin dituela, beraz E eta D geruzen ostean sortu zela, eta G fallak B, C, D, E eta F geruzak mosten dituela, baina ez A. Beraz, hauek metatu eta gero, edo batolitoa solidifikatuta gero, gertatuko zan falla. Zer gertatu da, beraz? Lehenengo sedimentazioa gertatu da. E geruza sedimentatu zen. E. Gero, igatu eginda geruza. Horregatik mugau irregularra da. Gero, de geruza sedimentatu zen. Gero, intrusioa gertatu zen eta bi geruza horiek zeharkatu zituen. Gero, D geruza eta F dikea higatu egin ziren. Gero, barkatu, sedimentatu egin ziren C eta B geruza. C eta B geruzak sedimentatu eta gero, falla agertu zen eta falla gertatu eta gero, begeruza igatu eginda. Eta orduan berdindu da fallaren alde bat eta bestea. Eta azkena, ageruza sedimentatu da goian eta igatzen ari da momentu honetan. Bai, osorregatik da irregularra. Bueno, hau baldin bada kasurik zailena, nik uste dut besteak ederto aurrekoak, aurreko ariketak, ederto egingo dituzuela. Animo!